Kaixo artistak, batetik eunera arteko zenbakiak bukatutzat emateko, azkenengo bideoa igoko dut. Ja da aurreko bideoetan nahiko ariketa manipulatibo planteatu genituen, primeran egin segituzten, orduan ja falta direnak 80tik 89 arteko zenbakiak dira. Orduan, hauek bestera batean azalduko ditugu eta errepaso orokorra emango dugu. Ados? Beraz, honekin batean kontutan hartu behar duguna 8 hamarreko direla eta bestean 9 hamarreko, ezta? Eta gero ea zenbat bateko dauden. Horretarako izango ditugu 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88 eta 89, ezta? 8 hamarreko eta gero ea zenbat bateko, ezta? Hiru bateko baldin badera, 83, ezta? Gogoratzen? Bueno, hori ja primeran dakizu. Eta bestea ja 80, gogoratu, bai? 80. 9 9 hamarreko, ela, 4 aldiz 20 eta 10, 80. Orduan, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88 eta 89. Eta ja gero 100 izango du. Hori poliki-poliki, ezta? Beraz, orain nire gomendioa da, ariketa honetan agertzen dena, zuk bideoa pausatzea eta saiatzea buruz, zenbaki bat, ausazko zenbaki bat, esaten. Ea ondo esaten duzu, bai? Utziko zaitut pizka bat bideoa pausatuta eta zure txanda. Beno, ze moduz? Esan dituzu? Ea esan dezagun adibide bat. Zein da hau? 6 hamarreko eta 7 bateko 3 aldiz 20, ezta? 67, oso ondo. Eta zenbaki hau, 6 urte polita. 1986. 8 hamarreko eta 6 bateko 4 aldiz 20, 86. Eta beste bat, hauze? Zein da? 2 aldiz 20, 98. Oso ondo. Beno, honekin birpasatu. Eta bukatzeko, errepaso orokor bat planteatuko dizuet. Gogoratu interneten material asko daudela. Orduan hementxe duzu, ezta? Begiratu, 0tik 19ra, hauek primera, ezta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eta gero ja, 20rekin jolastu. 2 aldiz 20. 40, 3 aldiz 20, 60, eta 4 aldiz 20, 80. Orduan, hau ikasteko aprobetxatu, eta ea, zen moduz, bai? Eta bukatzeko, zenbaki batzuk praktikatuko ditugu. Lehenengo zenbakia idatzita dago, ezta? Zein erreza, orduan idatziko dut, ezta? 30. Baina orain zure txanda, zeintzuk dira hauek? Joango zara esaten? Itxarongo dut, Venga, hauze, zuk esan? Eta orain ni, 2 bateko, eta 2 hamarreko eta 7 bateko, 27. Ezta? Oso ondo, urrengoa. Oso ondo, 4 hamarreko eta 2 bateko, 42. Urrengoa. Oso ondo, 3 hamarreko eta 4 bateko, 34. Urrengoa.
Primeran, lau hamarreko eta 6 bateko 56. Eta hurrengoa, zer eza ezta, 2 hamarreko 20. Ea hurrengoak. Hau erreza ezta, 21, ezta, 2 hamarreko bateko bat. Hemen, lau hamarreko eta 6 bateko berriro 86. Ezta? Ai, ama. Hemen txe 6 hamarreko eta 2 bateko 62. Hemen, 14, ezta? Hau bazenekien, 44. Ikusten, lau hamarreko, lau bateko, eta azkena, 5 hamarreko, ez dago batekorik, 50. Beno, zenbakiak jakinda, guazen hurrengora, beste bat arte.